Kaixo, Ugaitz Alegria naiz, aktorea eta aurkezlea, eta beste urte bat gehiagoz, Arrapazanken arituko naiz coach lanetan. Beste urte bat gehiago diot, ze izan ere urte pilo bat daramatzadalako Arrapazanken hortxe buru belarri. Aurtengoa 15. edizioa da, eta ez da edonolako 15. edizioa izan ere beste faktore batzuen eraginez, beste irteera edo formula batzuk asmatu behar izan direlako. Eta horrexegatik aurtengoa Arrapazank is in the house deituko da. Eta esandakoa, ze izango da Arrapazank is in the house? Etxetik egin beharko dugula lehiak eta beraz zuek zuen lanak bidaliko dizkiguzue, eta gero geuk lan horiek ikusi gainbegiratu, eta gero hortxe hongo gara laguntzen, epaitzen, eta laguntzen diodanean, eta epaitzen diodanean, esan nahi dut, nolabaiteko aholkuak, gomendioak, eta hobetze aldera izan daitezkeen, gomendioak ematen. Eta esandakoa, hau hasi dela, berezia da, etxetik arituko garelako, baina gogotsu gaude beste urte bat delako, aurtengoa berezi delako, 15. edizioa delako, eta hortaz, berezitasun horretan, hauxe, Arrapazank is in the house. Beno, aholku batzuk esan dizuet epai lanetan arituko garela baita ere, edo zuei aholkua, gomendioak ematen, eta zergatik ez, aholkutxo batzuk edo gomendio batzuk ematen hasiko naiz. Begira, eskenatoki batera igo aurretik, kontutan eduki beharko genuke, planteamentu on bat egin izan beharko genuke. Lehenik eta behin, zer erabaki dute egitea, dantzatzea, kantatzea, magia egitea, antzestea, monologoren bat egitea, edo beste zeo zer, originala izan gaitekena baita ere. Hortaz, lehenengo planteatu zer egingo dugun, maiko lan bat egin, ez da, erabaki dut zer egingo dudan. Guazen orain musika on bat aukeratzea, zergatik aukeratzen dudan musika hori, edo tantzerkia edo monologoa egin behar baldin badut, guazen zeo zer testuren bat topatzera, edo nik neuk sortzera, idaztera, alegia. Dantzatu behar baldin badut, guazen dena antolatzera baita ere. Maiko lan egiten dugunean, gero jabein, estenaratu edo tauleratu ingo genuke. Orduz, estenera edo eskenatokira igo aurretik, komeni dena da, ondo planifikatuta eta entxaiatuta izatea. Gauzak ez dira, nola baita ateratzen. Egia esan, horren atzean, beti dago lan handia, eta ikusiko zenuten bezala aurreko edizio batzuetan, irabazle edo finalera pasatu direnak, hor ikusten da, horren atzean maila bat dagoela, baina maila horretaz gain, badagoela aurretik eginiko lan bat, prestaketa bat, entxegu orduak, eta hori igartzen da. Beraz, hori komenigarria litzateke guztia ondo planifikatuta eta ondo antolatuta eta ondo entxaiatuta izatea. Horretarako beharrezkoa da baita ere disiplina bat. Antolatu ez da. Egunean zehar, ez dakiz bat ordu dedikatuko diot entxaiatzera eta bar. Baita ere, jakina den moduan, beharrezko kontua izango litzateke behin eskenatokira igotzerakoan, eta kasu honetan eskenatokirik ez dugunez izango, baizik eta norberaren etxeko egongelak, logelak, komunak, sukaldeak edo balkoiak erabiliko ditugunez, zuen balkoi, saloi, logela, sukalde edo komuna eskenatoki izango dela, edo benetako eskenatoki batera igo beharko baldin bazen dute, beti gozatzeko eta disfrutatzeko gogoz igo behar zarete. Zergatik dudan hau? Azken baten, zuek behin goian zaudetela, eskenatoki batetan zaudetela, zuek disfrutatzen da gozatzen baldin bat zaudete, beste aldean daudenak, publikoak alegia, zuekin batera disfrutatu eta gozatuko lukelako. Hortaz, behin eskenatokira igotzen garenean, guk geuk nahi dugulako igotzen gara, ez da inork behartu gaituelako, baizik eta guk geuk nahi dugun hori egitera goaz eskenatoki batetara. Hortaz, gozatu, disfrutatu, sinetxe egiten ari zaren horretkin, eta helarazi. Ezken baten, zu zeu sinisten, gozatzen da disfrutatzen ari baldin bazara, bestaldean daudenak publikoak alegia, zuekin batera gozatu eta disfrutatuko duelako. Baita ere, oso garrantzitsua litzateke norberak norbere buruarekin sinistea. Hau da, konfiantza izatea norbere buruakin. Egiten ari zaren hori, konfiantzazkoa izatea. Beraz, lehen esaten nuena ondo planifikatu, disiplina bat hartu, aurreko lan guzti hauek egiteko. Planifikatzen dugunean, derabakitzen dugunean, norbere buruarekin sinistu, konfiantza izan egiten dudan hori,
baliozkoa izango dela. Eta ez duguna izan behar da lotxa. Behin eskenatokira igotzen garenean, lotxak alde batera utzi behar ditugulako. Azalduko dizuet. Nik neure egunerokotasunean badaukat lotxatik puntu bat ere. Normalen jendeak berak esateit, zu lotxagabe bat zera. Bai, momentu batzuetan banaiz lotxagabea, baina baditut nire momentu lotxatiak ere bai. Momentu batzuetan ni neuk ere lotxa pasatzen dudalako. Baina eskenatokira igotzen naizenean, lotxadik alde batera ustea komeni da. Egia esan, eta esaten ari nintzen azta, ni neuk lotxatik puntu txiki bat ere badaukat, baina eskenatokira igotzen naizenean, lotxak alde batera usten ditut. Pustu egiten naiz, harrotu egiten naiz, hazi egiten naiz, azken baten lehen komentatzen genuen azta, norbere gustoko zerbait egitera goazelako nire kasuan, antzestera edo orkestera igotzen naizenean, eta nik neuk nahi dudana egitera noa, orduan gozatzen egoten naiz, disfrutatzen egoten naiz, eta ustez, bestaldekoak ere publikoak alegia, nirekin batera gozatzen da disfrutatzen dute. Lotxak alde batera uste ditut. Urduritasun puntu bat izatea ona da, baina gehiegi ere ez, kontuz. Urduritasun puntu gehiegiko horrek gure kontran jokatu dezakelako, hau da. Urduri pixkat egotea ona da, adrenalina hori hor puri-purian aritzeko eta gure lan hori, erakutsi behar dugun lan hori, borobila izateko. Baina neurriz kanpoko urduritasuna denean, esan dakoa, gure kontran etor daiteke eta kontuz, ze pasada txarrak eman izango dizkiguke. Beraz, sinestu zeuen buruarekin, konfiantza izan, lotxak alde batera utzi, erakutsi daukazuen onena. Zan ere, esan dakoa, harrapazank ezin da jauz honetan, zuen aukerak ikusteko aukera izango dugu. Beraz, aukeratu kokaleku eder bat, espazio majo batekin, kamara finkoan utzi, edo eta etxeko norbaiti agindu grabatzen aritzeko, eta ea zer ateratzen den. Zorte on guztioi, eta laizter ikusiko gara. Agur!